Oxigatzen beste adibide batzuk ikusiko doguz. Lehenengoan nomenklatura sistematikoan emoten dozkue, beraz, irakurtzen dodoan moduan, idatziko dot formula. Kaltzio trioxoseleniatoa. Lehengoz, kaltzioa. Ca. Eta alboan trioxoseleniatoa. Selenioa idatziko dot, ez metala, alboan oxigenoa eta iru, tri dalako. CaSeO3. Tradizionala idazteko metala banatuko dot. Kaltzioa. Bere oksidazio zenbakia +B izango da. Hemen agertzen ez danez, horrek esan gure dau simplifikatuta dagozala. Beraz, azidoa H2SeO3 da. Gogoratu be, selenioak azidoan hidrogenoaren alboan bi daukala. Formula matematikoa erabiliz, selenioak +4 erabiltzen dauala jakin daikegu. Beraz, oso sana ito izango da. Selenito. Eta kaltzioak oksidazio zenbaki bakarra daukanez, iko. Selenito kaltzikoa. Betiko moduan, kaltzioak oksidazio zenbaki bakarra daukanez, beste aukera be badago tradizionala egiteko. Kaltzio selenitoa. Hurrengo adibidea nomenklatura tradizionalean emoten dozkue, periodato plumbosoa. Periodato bada, jodoak bere oksidazio zenbakirik handiena erabiltzen dau, +6. Errazena, oksidoa sortzea eta ur molekula bat gehitzea izango da. Beraz, IbO6 gehi ur molekula bat. H2, IbO8. Eta simplifikatu ondoren, HiO4. Plumbosoa bada, berunak bere oksidazio zenbakirik txikiena erabiltzen dau, +B. Beraz, oksigatza sortzeko, hidrogenoa ordezkatu egingo dugu eta bere lekuan metala sartuko dugu. Pb. Parentesia artean, azidoan geratu dana, idatziko dot. IO4. Eta parentesiaren kanpoko partean, berunaren oksidazio zenbakia idatziko dot. B. Kasu honetan, ezin da ezer simplifikatu, beraz, PbIO4 bi geratzen da. Sistematikoan formula idatzita dagoan moduan irakurriko dot. Berun. Eta gogoratu, geratzen dan guztia aipatu behar dodala, emetik hasita. Beraz, bis, tetra, oxo, jodatoa.